gaur hemen elkartu gara patronalak zaintzaren negozioarekin egiten duena indarkeria matxista dela ere salatzeko. Greba, greba, greba! Feminista orokorra! Zaintza lana! Uste dugu patronala indarkeria matxista hau, indarkeria ekonomiko hau sustatzen eta erreproduzitzen ari dela, eta uste dugu nahikoa dela. Aipatu nahi dugu ere, zaintza lanetara dedikatzen diren langile guztien lanbaldintzak oso prekarioak direla, eta honekin amaitu behar dugula. Nafarroako zaintzako 10 enpleguetatik 9 emakumezkoenak dira, eta gainera, Ego Euskal Herri osoan 164.000 emakumek doainik egiten dutela lan. Menos policías y más cuidado! Honengatik, guztiagatik, azaroaren 30ean greba feminista orokor bat egingo dugu Nafarroan, egingo dugu Euskal Herrian, kaleak beteko ditugu, lan zentroak ustuko ditugu, eta lortuko dugu benetan egungo realitatea eraldatzea, zaintzarako eskubidea kolektiboa izan dadin.